Kaixo guztioi, bagoaz bosgarren atasarekin, bosgarren ataskena, eta, nengo gara ikustera zer egin behar dugu, bale? Orduan, entregatu behar dena hurrengoa da. Eskatzen da, hiru pantaila irudi egitea. Bata, galdetegi baten erantzun pantaila irudia, beste bat foroan parte hartzaena, eta hirugarren bat dakide bati erantzutena. Vale? Orduan, lehenbizi, zer egin behar dugu? Joan behar gara galdetegira, eta galdetegian on dago, iratzen badugu bosgarren atasan, justo hemen. Vale? Galdetegia, betetzen dugu, vale? Daukan erantzunekin edo hori. Orduan, pantailazo bat egin behar diogu honi, vale? Ematen diogu imprimir pantalla, ja amaituta daukagunean, Paintera goaz, egiten dugu, eta zer egin behar dugu hau hautatu, bakarrik goikoa agertu behar da, eta agertu behar da goikoa, gehi zuen izena eta bizena. Nik adibidez jarriko dut hemen, gorriz, notetu ikusteko, eta letra handiago batekin. Eta lan izango zen. Gordoko genuke, fitxategia gordanela, eta listo. Vale. Hau da, entregatu beharreko lehenengo urratsa. Vale, guatzen aurrera. Bigarrena, sartu behar gara, irakurri behar dugu lehenbizi hau, 28tik 33, 26tik 33, barkatu, eta galdera batzuei erantzun behar diegu. Galdera horiek hauek dira. Zer ikasi dut, zer betetzen dut eta zer ez dut betetzen, zer alda dezaket eta zer kezkatzen nau. Orduan, joaten gara forora, eta foroan on dago, ere bosgarren atasaren justo azpian, hemen. Foroa datuen babesa. Eta parte hartu behar dugu, nik adibidez hemen jarri dut datuen babesa, eta, erantzun dut jarritako galderei, zer ikasi dut, zer betetzen dut, zer alda dezaket, eta zer kezkatzen nau. Hori beteta duzuenean, pantaila irudia egin behar duzue, betiko lez, imprimir pantalla, joten gara Paintera, egiten dugu, eta gordetzen dugu. Eta hori da, bigarren irudia. Bigarren pantalla irudia. Eta azkenengoa da, erantzun behar diegu, foroan dagoen norbaiti. Edo foroan, ni bezala, zerbait eskegi duen norbaiti. Orduan, joaten gara forora, nik askar egiteko hemen, no? Eta, erantzun bat eman behar dugu. Adibidez, nik, kasu honetan, erantzun bat eman dut, neska bati. Eta, egin erantzuna emanak ikusteko pizka bat horrela egingo dut, pantalla. Eta, hau gordeko nuke. Eta gero, nola egin dezaket entregatu behar ditut, 3 pantaila irudi horiek PDF batean. Nola egin dezaket? Joaten naiz, I love PDF-era, JPG a PDF, esaten duena, seleccionar imágenes, eta hemen nik adibidez baditut 3 gauzen, argazki irudiak, eta orduan, bakarrik eman behar dugu konvertir, eta bihurtzen dut, deskargar PDF, nik deskargatuta daukat, eta 3 atal horiek, hemen agertzen den bezala, 3 atal horiek izango dituzue ja PDF. Eta hau da entregatu behar dena, besterik gabe.